ikusten aprobatzeko aurrena partidu eta mugimenduak izan ditugu urrena abertzaleak izatearren eundaka gazte barrena gero dispertsio ta urruntzeaz familiare kondena Euskal Herrian justizia da krisi galanta duena Euskal Herrian justizia da krisi galanta duena Ura gaituen Dabiz alean baina ezingo dabe hori lortu nabaritzen da airean gaur ere Bilbon ikusidan lez herri bat dago kalean herririk herri auzorik auzo segidagigun lanean lorpen txikiak erdietziaz handiagoen bidean lorpen txikiak erdietziaz handiagoen bidean